Bukatzen hasteko, aipatuko ditugu hitzaldi honetan aletu ditugun etorkizun ikuspegi honen ezaugarri batzuk, ezta? Nondik aritu garen gure ustez, ez? Iruditzen zaigu planteatu dugula batetik ditugun ahulgune eta mehatxuak barneratzen dituen bizio bat, bai? Hau da, ameskerien ihesbidea saihestuta, uste dugu hanka bat lurrean jarri nahi duen bizio bat dela. Hau da, datozen hamarraldietan izango dugun zoru mugatuaren, ahalbide mugatu hien zoruan, hanka bat duena, eta bestetik, beste hanka airean jartzen duena, ez? Norabide batean ahalegin bat egiten duena. Uste dugu zentzurtan kombinatzen dituela, batetik errealismo pragmatikoa, eta bestetik errealismo horretan aspirazio edo ambizio tamaina handiko bat. Hau da, uste dugu desafio eta etxeko lan zail eta handiak planteatzen ditugula etxe barrurako, bai euskalgintzaren sektoretarako, bai mugimendu balizko baterako eta bai gure klase politikorako. Baina ohartzen bazarete, hemen planteatu ditugun elementu gutxi egon liteke balizko epaitegiek blokeatzeko tentazioen esku. Azentua ez dugu jarri besteren marra gorriak izan litezken horietan, azentua jarri dugu gure marra berdeetan. Eta gure marra berdeentan egin ditzakegun pauso eta jauzi estrategiko handi xamarretan. Zentzurtan, errealismoa eta ambizioa uste dut kombinatzen saiatzen dela bizio hau. Bestetik, uste dut mugimendu martzial bat inkorporatzen duela, hau da, honetako krisi kontzientziaren inpaktua eta inpaktuen kontzientzia nolait esan da, redundantzian eroriz, ezta? Hori baliatu nahi dugula, ziurrenik bestela momentu hontako inertziez emango ez genituzkeen jauziak emateko. Uste dugu baita ere etorkizun ikuspegi irudikapen zalu bat egiten dugula etorkizunaz, eta baliatu nahi genituzkeela 60 urteko ibilbide neketsu eta bipil honen uera, uera horretan oraindik ere energia handia dagoelako, utopia indar bat badagoelako bizirik, eta oraindik partzialki kemenaren hondarrak hor ditugulako, ez? Eta aldi berean, belaunaldi berri bati lanerako margina, koska berriak eta protagonismoa zabaltzeko espazioa irikitzen duela iruditzen zaigu, edo hori litzake behintzat planteatzen dugunaren espiritua. Paradoxia da, hain luze jardun da gero hau esatea, baina esan beharra dago berriro, ez da hau sintesi badela, eta gauza eta nabardura eta azalpen gehiago beharko lukela. Bestetik, bizio hau jakina prozesu zabalago baten barruan egiten da, eta prozesu hori jakina debaterako zabalik dago. Hemen aipatzen ditugun pauso eta jauzi bakoitzarekin ponentzia partzialak aktibatu ditugu, pertsona desberdinei eskatuta, haiek ere bidean daude, eta hemen esandako gauza asko, adar asko konkretatu eta aberastu egingo dituztela espero dugu, ezta? Eta guztiarekin, ekarpenetarako irekita dagoen prozesua osatu nahiko genuke, eta hori, ezta? Asko daukagu hemendik aurrera entzuteko. Eta honen bestez, sentitzen dut hainbeste luzatu izana, eta eskerrik asko arretagatik.